Badakik Juliari eman zioten kanpaina. Hala duk bain, bere plana nahikoa ona omen duk. Ustekabean harrapatzen gaiti beti. Hauzen, nolako emakume puska eginda da bilen, eh? Jakina, proiektuetako lankidearekin irteten hasi duk eta badakik, norekin ibili eta horrek bizkortuko dikain segur. Zartada isilak ere, zartada. Indarkeria mota asko dago. 11 aurpegi ditu. Eta ubeldura horietako bat baino ez da. Ezagutu eta egin planto.